Gure aldetik, Ibarren, gainera nik ondo eza Ibartarra izan da, guk oso giro ona ikusi dugu, eta guretako posgarritza izan da, jendearen jarrera zein izan da gurekin. Kanpainan, Eibarren bereziki eta Euskal Autonomia Erkidegoan zenbait jendek parte hartu duen ikaragarria izan da. EH Bilduko komunitatea geroz eta handiagoa da eta hori eskertzekoa da, ez? Azkenean gaur ere argi geratu da zenbat aldun eta zenbat artekari egon diren lanean, eta hori zoriontzekoa da EH Bilduko komunitate osoari. Oso pozik. Lehenik eta behin berriro ere eskerrik asko bozkatu gaituzten guztieri. Lehen aldia da 4.000 bototik gora pasatzen dugula. Lehen aldia da legebiltzardirako hauteskundeetan Eibarren irabazten dugula. Eta bigarren alderdiarekiko aldea ere nabaria da, eta Eibarren emaitzak oso onak dira. Naiz da uneko nahia ondiokan ez da eskurutatu, zenbatuta, enboten dago, dala urteko emaitzak pizkate hobetuko ditugula, así que horretatik posik, hirugarren indarra, hauteskunde bakoitza desberdina izaten da, espero genduana bete da.